hautetsontzien bidez autodeterminazio eskubidea gauzatzeagatik Kataluniako politikari subiranistei Erresuma Espainiarrak ezarritako sententzia gogorraren biharamunean ezker abertzaleko hainbat kide bildu gara Bilbon. Kataluniaren herriari gure babes, elkartasun eta maitasun osoa adierazteko eta herrien autodeterminazio eskubidearen aurkako eraso gogorau salatzeko. Gu beti Kataluniarekin. Lluís Companys presidentearen hilketaren urteurren honetan ozen esaten jarraitzen dugu behinola Agirre lehendakariak esan zuen hori. Gu beti Kataluniarekin. Haien eskubideak zapalduta dituzten herriekin batera gaude. Ekuadorrekin, Eskoziarekin, Haitirekin, Kurdistanekin. Oinarrizko posizioa da hau eta autu horrek ondorio larriak ekarriarren adierazten dugu errepresioaren, fasismoaren eta autoritarismoaren aurrean ez dugula sekula atzera egin ez eta egingo ere. Epaia oso larria da. Atxiloketa injustuen ondotik, kriminalizazio injustuaren ondotik, kartzelaratze injustuen ondotik eta epaiketa injustu baten ondotik, auzitegi gorenak epai injustu bat ezarri du. Injustizia kateari beste katebegi injustu bat lotu zaio. Honako hau estatu epaia da. Espainian ez dago botere bereizketarik. 36ko uztailean abiatutako kolpe fasistak irabazi zuenetik. Artean, oraindik ez da inoiz berreskuratu. Inoiz ez delako frankismoarekin hautsi. Espainiar demokrazia legetik legera egin zen. Lege frankistatik, lege postfrankistara. Epai hau, logika, lege eta estatu horren adierazpena da. Behar bezalako, estatu egitura demokratikoak inoiz ez direlako eraiki Espainiako erresuman. Epaileek sinatu badute ere, erabakia estatuarena da. Eta estatuarena den heinean, arrazoi juridikorik ez dago. Estatu arrazoia besterik ez. Eta estatu arrazoia, gaur egun, demokraziaren oinarrien de factoko suspensioa da. Salbuespen egoeraren ezarpena. Argi esan behar dugu, Euskal Herrian aspaldidanik inposatutako salbuespen egoera Kataluniara ere hedatu da. Epaiak baieztatzen du ezker abertzaleak egindako irakurketa historikoa zuzena zela. Errepresioa ez da izan etaren jarduera armatuaren kontrako erantzuna. Espainiar estatuaren egiturazko autua baizik. Eta etaren indarkeria politikoa desagertuta ere, Espainiar estatuak egitasmo politiko zilegiak kartzelaz ordainarazten jarraitzen du. Epaiaren bidez, desobedientzia zibil baketsua eta borroka armatua berdindu dituzte. Argi utziz, afera ez dela indarkeria, politika baizik. Espainiaren batasuna ez da termino politiko-demokratikoetan kokatzen, inposizio kritika ezin gisa baizik. Hemendik aurrera, gauza jakina da ororentzat, Espainiako erresuman, autodeterminazioaren defentsa baketsuak ere, kartzelara zaramatzala. Epaiak joko zelai politikoa astindu du. Dagoeneko beste egoera batean gaude. Egun gutxiren buruan ezagutu ditugun Altsasuko gazteen zigorrak eta Kataluniako politikarienak. Ez da kasualitatea. Nabarmena da, botere faktikoek, inork aukeratu ez dituen horiek, erabakia hartu dutela dagoeneko Estatu Espainiarra demokratizatzeko atea, indaroroz itxi eta fase autoritario berri batean sartzeko. 1978ko erregimena babestu, eta datorren egoera sozioekonomikoaren aurrean eliteen interesak blindatzeko, herrien eskubideak urratuz. Bide poliziala aukeratu dute, elkarrizketarena baztertuz. Bi epaiok ezaguturik,
hobeto ulertzen da estatu mailako hauteskundeak errepikatu izana. Epaiak dakarren egoerak interpelatu egiten gaitu. Guztiok interpelatu ere. Batzuk zein besteak posizioa hartzera behartuak gaude. Izan desdemokratizazio agenda autoritarioaren aldekoak, izan sakoneko demokratizazioaren naiz burujabetzaren berreskurapenaren aldekoak. Ez dago besterik, ez dago hirugarren biderik. Epai hauek hirugarren bidearen fantasia txikitzen dute, behin betiko. Horregatik egoera honek Podemos eta EAJ era berezian interpelatzen ditu. Saldu nahi izan diguten fantasiazko hirugarren bide horretan kokatu nahian aritu direlako. Madrilen alboan edota Zaragoza aldean ez, Bartzelonaren aldean kokatzeko garaia da. Jada ez dago aitzakiarik. Erantzun estrategikoa behar da, uneko erreakzioetatik harago joango dena. Epe laburrean, protesta zorrotz eta indartsuak antolatzea beharrezkoa da, eta hartara, dei egiten dugu, gure eskuk, Ernaik eta sindikatuek antolatutako mobilizazioetan parte hartzera. Halaber, dei egiten dugu, datorren azaroaren 10ean hautetsontziak boto independentistez betetzera. Amorrua kalera atera behar da. Mundu osoan jakin dezaten ez gaudela geldirik eraso autoritario honen aurrean. Nola nahi ere, hori ez da aski. Demokrazia eta burujabetza eskuratzeko estrategiak urrats, ausart eta sendoak eskatzen dizkigu. Urrats estrategikoak, begirada luzekoak, epaion erantzun zuzenetik abiatuta, aipatu autoritarioari gailentzeko gai izango direnak. Haserrea askapen indar bilakatu behar dugu, gure aurrean dauden oztopoak gaindituz. Eta erantzun estrategiko horren bidean, Kataluniak eta Euskal Herriak gure indarrak artikulatu eta gure ahaleginak egoki koordinatu behar ditugu. Sinetsita gaude, hori dela, une historiko honetan, gure askapen prozesuen aurrera bidea eta arrakasta ahalbideratuko duen aldagaia. Erantzun partekatuak emateko dei egiten dugu, beraz. Gure eskua luzatuta dago, prest gaude konpromisoak hartzeko. Ez da isiltzeko unea, ez da nork bere bidetik jarraitzeko tenorea. Indarrak bildu behar ditugu, energiak emankorrago bilakatzeko.